Ez, gauza bategatik edo bestegatik egia esan, ba, bueno, ez dire gauza ondo atera, baina bueno, azkenian misterrak bere erabakiak hartu ditu, bere gustuko futbolaria ditu, eta ni bere eskemetan o bere jokatzeko eran, ba, ez nahi sartzen, eta orduan, ba, bueno, hasiera batetik gaur gurtian hori egia esan eskartzen dio, zatik oso argi izan zidan, ba, ez nuen asko jokatuko urte honetan. Orduan, ba, bueno, uda hontan ekipo batzuk etorri dire, ate joka, eta, bueno, horietako bat Osasun izan da, eta egia esan, ba, Iruñera guztera joten naiz. Bai, baina, bueno, hola da, futbola ez da erraixa, eta hemen dauden orain aurrelariak ere bai onak dira, baina, bueno, handikan Iruñatik bueltan beste urte bat badut hemen, eta, bueno, eta honen etorko naiz, eta asmoarekin, ba, hemen ebai demoraldi hona egitea. Ez, ba, nik uste dut beri di izan dela, ez nik azaro abenduan ja hor partido pare bat jokatu nituen hasieratik eta egia esan partido horiek oso ondo jokatu nituen, gustura aurkitu nintzen, eta hortik aurrera, ba, bueno, ez nintzen ja hamaikakotan eta ez da ere bankilloan agertzen, ez? Orduan horrek, ba, egia esan buruari min egin zio, baina, bueno, berekin harremana ona izan da, ez naiz bere gustoko futbolari bat, eta, bueno, egia esan naiz egon udaran erua bezala ate joka, ez, beste talde batzutan, ez, beraiek deitu diate, eta, bueno, eta pixka bat, ba, gauza pixka baloratuta, eta, bueno, eta nire jokatzeko goguakin, ba, bueno, ba, egia esan, ba, hemendikan urte bat, aldegitea, utzita jutia, ba, Osasunara nioa. Ba, ilusio izugarria egia esan, ez, atik anazkenen urte gogorra izan dira, ba, denetatik entzun behar izan dut, eta egia esan, ba, ez da erresia futbolari bat entzat, ez, eta, bueno, eta azkenean amorrua barruan da, eta hurren urtean nik uste dute denboraldi ona ingo dugula, eta, bueno, beti gustatu izan zait, egia esan hango zelaia, ba, jendia gainen dago, eta, bueno, entrenatzaileak bai ezagutzen dit, eta gustora joke naiz. Ba, bueno, hasiera batean ba, urte bateko zesio izango da, orduan ara jungo naiz, baina han egiten dutena ez dute ingo gero onera fuertego etortzeko, han egiten dutena hango klubagatikan eta hangoak neregatikan apostatu dutelako, ez ni ara jungo naiz denboraldi onena egitea Osasunarentzat, eta gero, ba, bueno, ondo aurkitzen banaiz, ba, buelte ingo dut, onera beste urte bat ingo dut.